Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Gaurkoan gizon zurien handitasunaz hitz egin behar dugu, batez ere Europako gizon zurienaz, nola ez, baina ze handitasun? Zehatzago esan da gizontxo txurien txilborraren handitasunaz. Zilbortzentrismoa, eurozentrismoak, gizon zuria erdigunean eta altare baten igorta jarri izan du, eta jarri egiten du. Hainbesteroko ezen, historia bera zelkatzeko modua, horren isla ere badela. Bai, eta batez ere erdiaroari dagokionez, ez? Eta horregatik gaur erdiaroaren defentsa egitera gatoz. Bai. 1000 urteko aro iluna da, 1000 urtetan gauza asko gertatu eta aldatu daitezke. Baina, saldu digutena izan da, ez? Hori, antzinaro klasiko distriatxutik berpizkundera bitarteko eten luzea, ez? Zientziaren eta kulturaren itzalaldia, izurriteren garaia, aro zikina, ez? Higiene faltarekin ere lotu izan da, aro hori. Eta esan bezala hori da erdiaroaz saldu diguten irudia. Dena lokatzan arratsa, izurriteak, agintekeria, muturriko progresia, eta hori dena baina. Hortik ere zerbait izango zuen, baina ez dena. Hori da. Ez gaudela erdiaroan, egutegiak dio, pare bat milenio, diktaketatik kanpo. Zeuden mezularitenak hiltzen saiatu diren arren. And so tonight we open up our hearts, staring straight into the sky. We are blinded by ambition, the big part of that lie. Separation from these places, separation from these times. Can we transcend this repetition, transcend this life? Ez gaude erdiaroan, ez? Baina nondi dator? Irudi hori, izen hori? Bai, izena berez Venezian sortu zen, 1983an, edo besan da, lehenago sortu zen, baino argitaratu zen urte hortan, ze 20 urte lehenago hiltzen Flavio Biondo historialari eta humanista, eta haren obra bat, haren liburu bat, 20 urte geroago, 1983an argitaratu zuten, izenburua Historiarum ad inclinatione Romanorum imperi decades. Ondo nagore. Edo decades, ez dakit nola azentuan ondaukan itzorrek. Kontua da, liburu hortan, lehengo zazaltzen dela historia 3 arotan banatuta, antzinaroa, erdiaroa eta aro modernoa. Oraindik ere, aro modernoa ofizialki hasi ez bazen ere, ez? Ja. Ja, 1953, 1952, fetxa horiek erabiltzen dira. Ja presuten. Bai, ja presuten, hori da. Flavio Biondo behintzat presteukan, eta bera izan zen aurreko 1000 urtekoa deskribatzeko medium aebum edo tarteko aroa kontzeptu negatiboa erabiltzen lehena. Baina izena Biondok jarriarren erdiaroari buruzko ideia ilun hori, kontzeptu hori beste batzuk, ez, mamitu zuten, eta nagusiki Francesco Petrarca poetak, ez, 1604an jaio, eta 1674an hiltzen bera, eta erdiaroaren aurkako kanpaina ideologikoa, ez, berak bultzatu zuen nagusiki, esan bezala poeta erromatarrak ez zeukan iraganari begiratzeko ikuspegi zabal eta baikorrena,
ze tokatu zaizkion, ez, bizitzea tokatu zaizkion garaiak nahiko gogorrak izan ziren, bere bizimodua ere bai. Bueno, eta gero ere badakizu poetak nolako dien. Hori da. Beti mina, sufrimendua, maite mina, hori omen da sorkuntzarako gairik onenak. Jende hori. Berari oso garai aproposa tokatu zitzaion hortarako, ze, bueno, bere bizitza izan zen ere, hiri batetik bestera aldatuz bizi izan zen, ezin izan zuen egonkortasuna lortu, beti liskarrean ibili zen Giovanni semearekin, osasun arazoak izan zituen, krisi erlijiosoak ere izan zituen, pertsonalak, baina baita ere nik uste inguruak eraginda. Ze, esan bezala, testuinguruak ez zion lagundu, gogoratu hori, 14. mendean gaudela, 100 urteko gerra betean, izurriteak, izurri beltza ere orduan izan zen, izotzaro txikia ere orduan izan zen, horrek ustetan ere eragina handia izan zuen, eta gero esan dugun bezala krisi erlijiosoak bazeukan beste motibo bat, eta zan Avignongo aita santuen dekadentzia, hori bizitza egokitu zitzaion, eta bere hitzetan Avignon gizateriaren lotxa da, bizioen putzua, munduko zikinkeria guztia dagoen estolda. Bueno, horrela esan da bizioen putzua, seguro katolikoa izanik, Avignon asteburu bat zeuru pasa egiteko leku hona izango zen. Bai, baina, bueno, gero Romara butatu zen ere, nik uste putzua ere aldatu zela. Ez da. Bai. Eta, karo, egoera hortan, kultura klasikoa oroitzezun etxipenez, eta orduko baloreak berreskuratzeko oinarriak jartzeko beharra zimarratu zuen, azken finean berpizkundearen oinarriak, eta egia da mende bat geroago biondok zehaztuko zuela, banaketa hori, baina Petrarkak berak ere ja aurrikusita zeukan, lehen aro klasikoaren ondoren, basakeriaren aro iluna iritsi zen, eta etorkizunean, 3. aroan, kultura klasikoa berriro piztuko zen, eta nolabait ere asmatu zuen. Eta bere hitzetan, nire patua ekaitz ugari eta nahasgarrien erdian bizitzea da, baina zuk garaioak dituzu zain. Ahanzturazko lozorro honek ez du beti iraungo, lainoak urtuta, gure bilobek iraganeko distira garbian ibiliko dira, gure bilobak iraganeko distira garbian ibiliko dira berriro. Bueno, baina hori agian gizakiarekin batera duan zerbait da, aurrekoa beti hobea da, gure garaian, hori bai musika ona, segiro jatorra tabernan, eta ez oraingo autotune eta plomei plata eta gauza horiek, Bai. Pues hoize, estilo hortan. Bai. Dena den, Petrarka etzen, ikusi dugunez, gai izan, bere mendeaz, 14. mendeaz zaratago, edo, hobeto esan da, lehenago, atzerago ikusteko. Eta etzen bakarra izan, bere garaikide askok ere, etzien gai izan hori gainditzeko. Baina, bueno, hasieratik esan nahi izan dugun bezala, erdiaroa etzen hain aro iluna izan, eta Europan lehen unibertsitateak orduan sortu ziren, ospitaleak ere bai, langileak gremiotan antolatzen hasi ziren, eta gero esklabutza ere apaldu egin zen, nabarmen, Erromatar Inperioaren oinarrian zegoen esklabotza, gerora, aro modernoan esklabotzak ja gailurra, joko zuen, eta bintzat, erdiaroan esklabotzak etzen dira desagertu, baina desente apaldu zen, eta hori dauka, alderdi positibo bat. Eta bere garaiaz haratago begiratzeko gai ez ziren izan, baina
geografikoki Europa zaratago begiratzeko ere ez ziren gai izan, Petrarketa garaikidek, ze garai hortan arabiarrek adibidez navigazioan hobekuntza nabarmenak ekarri zituzten, Txinan beste imprenta eta polbora asmatu zituzten, eta oro har Afrikan eta bereziki Asian, izan ziren migrazioak eta inbasioak eta ez, baina sistema politiko eta ekonomiko egonkorrak garatu zituzten, eta horrek garapen kultural eta zientifikoa ere ahalbidetuzun. Beraz, Petrarketa garaikidek erdiaroarekin gaur egun oraindik egiten dutena, egiten duguna, egiten zuten. Hau da, orainkeriaz eta eurozentrismoz begiratu zioten garai horri. Bai, hori bai dela iraungitzen ez den klasiko bat, ez? Mundua gure zilborraren arabera ulertu eta horren arabera besti, esatea zer den ona. Baita, horna adibide garbi bat adibidez, da Marco Polok Asiara egindako bidaiaren kontakizunarekin gertatutakoa. New jeans shop, check, yellow Lamborghini, BBC shirt with a fresh pair of jeans, black car, spinning when I hit the mall, you can't catch me, I'm so ahead of Marco, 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 would you your dance? Marco Polo, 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 took my car to the mall. Bai bere garaian eta bai ondoren, mende askotan, eta duela gutxi arte, zalantzan jarri izan dira Marco Polok kontatutakoak, ez? Eta ia da gaur egun badakigula batzuetan exageratu egin zuela, eta bere bidaiak idatziz jaso zituen idazleak, Rustikelo Pisakoak ere literatura asko sartu ziola, gehitu ziola Marco Polo kontatutakoari, baina Asiari buruzko gauza harrigarri, ez? Europarrentzat garai hortan harrigarriak ziren gauza asko, benetakoak zirela ere badakigu gaur egun. Baina eurozentrismoak, ez? Europarron nagusikeriak, 7 urtez, ez digu ikusten utzi, polboraz gain, beste gauza asko, Asiarrek asmatu zituztela, guk baino lehenago. Ale, arrutxitelo hori artean bazekien zer zan klik baita. Bai, hori da. Zion, pixka piperra eta... Bai, fantasia pixka gehitu zion, eta... Bai. Eta ondota zitzaion, Bai, hori da. Baina, bueno, Asia, esan dugu ez, Asiarekin nagusikeriaz jokatu izan dugula Europarrok, zer esanik ez Afrikarekin, ez? Bai, beste klasiko bat. Hori bai dela klasikoa. Bai. Orduan, hortarako, erdiaroko Afrikara joango gara, zehazki 13. mendera, eta da, 1925an, Mandingek Kulikoroko gatazka irabazi zuten, eta Maliko imperio boteretsua sortu zen. Berez, aurreko mendean Ganako imperioa zegoen, ez horrek gainbehera egin zuen, eta hor egon ziren gorabehera batzuk, gatazka batzuk, eta, azkenean hori, garaipen horren ondoren, Maliko imperioa sortu, eta Sundiata Keita, Mansa edo enperadore izendatu zuten, eta garaipenen ondoren lurralde zabal hori, antolatu eta lege multzo bat sortu behar zuten, eta orduan enperadorea, Mansa eta Jakintxuen kontseilua Kurukan fugan bildu ziren 1926an, eta Mandeneko gutuna delakoa idatzi zuten, eta... Zer da hori? Hori da, munduko konstituzio zaharrenetakoa edo, konsideratu daitekeena, ez da etzen berez monarkia konstituzional bat, baina, gertu egon zitekeen, ez? Arau orokor batzuk. Bai, hitzaurrea eta 54 artikulu dauzkagutunak, eta besteak beste, aniztasunean oinarritatu bake soziala, hezkuntzarako eskubidea, elikadura segurtasuna, esklabotzaren abolizioa, eta adierazpen askatasuna jasotzen ditu. Teorian. Ziurrenik praktikan kontraesanak eragin zituen, ez? Lege horiek aplikatzeak, ze 16. mendean imperioa gainbehera egin zuen arte, Maliko Mansak edo enperadoreak munduko personarik aberatsenetakotzat zeuzkaten, eta... sorpresa. Eta hori ez da oso ondo ezkontzen, berdintasunarekin, ez? Alegia, garai hartako Forbes zerrendan goiko postuetan zeuden. La Rosalía, que jo sé que no és culpar-se milionària, com si plogués llançant els bitllets pels aires, un dia per Mumbai i el següent a Malta,
Sempre ben escoltada, prova de bala. El que voldria és tenir un Bentley de color blanc i un de color verd. Però tot això sé que no ho puc fer fins al dia que tingui molts diners. El que voldria és tenir fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man. Signar del dòlar dintre la ment. Fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man. Signar del dòlar dintre la ment. Bueno, hala ere, ez, kontraesan, gutun horrek askoz berriagoak diruditen kontuak jasotzen ditu, ez, edo? Askoz berriagoak iruditzen daizkigunak, hori, gure eurozentrismotik eta, ez, orainkeriatik. Adibidez, gutuna jasotzen duenez, pertsona guztiek dute bizitzeko eskubidea. Bueno, hori ondo dago. Bai, oinarri bezala, bai. Azteko. Bai. Ez dago beste gainetik dagoen pertsonarik. Hor ja azten gara ja bai. kontrasan, eta bigarren esaldean ja... Ja, bai. Eta emakumeak barne hartzen zituen baieztapenen bat ere bazeukan, adibidez, ez itzazu emakumeak iraindu. Gure amak dira. Hori, gure amak, zure, ez? Zure arreba, zure ama, zure alabak. Bai, hori da. Atxaldetan bokata egiten digutela. Baina, bueno, gure amak dira, esate zuten, baina gure kudeaketa lan guztietan parte hartu behar dute. Hori ondo. Vale. Bai. Baita, eta esklaboak ere ez, barne hartzen zituen konstituzio modukorrek, mendik aurrera inork ez dio urkoari mozala hauan jarriko, mira, horri buruzuk badakizu zerbait. Bai. Ba hori, mendik aurrera inork ez dio urkoari mozala hauan jarriko, merkatuan saltzeko. Esklabotzaren oinarria gaur bertan itzaliko da. Mira. Ez dakigu egun hortan bertan. Ez zitzaien oso ondatera gero estete. Ez. Afrikako zonalde hortan. Behaik erabaki zuten, baina beste batzuk erabaki zuten, ez. Bai, mozala txuria zan. Hori da. Eta esan dugun bezala, hezkuntza eskubidea ere jaso zuen testuak, esan ez, aurren heziketa gizarte osoaren ardura da. Guztia zuzendu eta zaindu behar ditugu aurrak. Batez ere zuzendu. Eta adierazpen askatasunari dagokionez, esan nahi duen asateari esker bizida espiritua. Ara, baitu. Bai, eta txiolari batzuk ere bai, eh? Bai. Eta ingurumena ere, izpide zeukan, testuak eta alazioen, basoak zaindu behar dira guztion zorionerako. Zuaiska bati su eman aurretik, jaso burua eta begiratu zuaitzen adaburuei. Baitu Maliko Zamber, nada? Bai. Berta da? Ez. No, itzen da. Ai, ama. Suediar... Arpei, beti azerre dagoen suediarra. Bai. Arpei hola daka. Baina, bueno, bai, denok ezagutzen duguna. Begiratu dut, ez da posible. Greta Thunberg, bale. Bai. Joa, beste suediar ezagun bate bezala, Greta Garbo. Bai. Abaz duzu aipatu nahi? Ez que Gretarik etzegoen. Bara, berdin da. Maliko imperioan dibortzioare legezkoa zen, araudien arabera, eta ezkontideetako batek eskatuta ematen zen. Ongi. Hori aurrerapen handia. Bai. Izan emazteak edo senarrak. Eta gero lapurretaren kontzeptu interesgarria ere bazuten. Jateko beharra asetzea ez da lapurreta. Gose arintzeko beharra dina soilik hartzen bada. Bitu, hori esalde hori erabeliko dut zure hiri oiara. Donostiko parte zarrera pintxoa jatera jodengo naizen urrengoan. Vale. Ez dakit nola aterako zaizu. Eta orduan hori, Afrikan, 13. mendean, horrela zebiltzan, teorian behintzat, azkenen imperio bazan, ez da bakarrik aberastasun desberdintasuna, baizik eta menperatzaile eta menperatuen arteko harremana ere oso berdina izango zen. Ez diegu eskatuko hemen ez egona. Edo, hori da. Hori da, bai. Eta bitartean hemen zertzegon, zertan ari ziren Europan, edo besan da Europa kristauan zertan ari ziren. Ze eurozentrismoa aipatu dugu, baina zehatzago alitzateke igual kristauzentrismoa esatea, ez? Bai, balike. Hor dago nire familiaren erroak.
Hori da, Al-Andalus. bai, hori da. Europan bertan, ez? Zuk esan bezala, zure arbasoen herrian, Al-Andalusen, musulmanak ez zeukaten zer ikusiri, pretarkak, ez, irudikatu zuen Europa ilunarekin, ez? Zeuden, lasai ederrean Alhambran, urtxorrotekin jolasten, matematika ariketak egiten. Bai, frazintzia, kultura... Dana. Bai. Orduan, esan bezala, 13. mendeko Europan, ez? Europa kristauean zertan ari ziren, bitartean, ez? Afrikan horrelako, ez? Araudi bat zutenean. Zehazki Erroman, eta 1915ko apirilean, kontzilioan belduta zeuden Europar batzuk. Kristau on batzuk, ez? Kontzilioa. Ja, kontzilioa eta prostituten kontratazio masiboa ja batera etortzen zait. Aurrekoan egin genuen saio batean aipatu bezala. Hemen beste erabaki batzuk hartu zituzten. Bai. Bueno. Bai, besteak beste, Laterango 4. kontzilioa izan zen, eta Eliza Katolikoak erabaki zuen apaiz eta monjei kirurgia egitea debekatzea. Ara. Hori besteak beste neurri batzuk ere hartu zituzten. Botox, eta hori? Ez, estetikoa oaindikan ez dakit praktikatzen zuten. Bizirautekoa. Hori da. Aurreko kontzilioetan ere, Reimsen eta Tursen adibidez, gaia landu zuten, ez? Eta hori, komentatu zuten, lekaideek soilik arimak salbatzea arduratu bertutela, eta ez gorpuen salbazioaz. Hori alboratu bertutela. Eta hurrengo mendean, ez, San Juan Laterangoaren basilikan, horregatik izena du Laterango 4. kontzilioak, hartu zuten behin betiko erabakia, eta gainera araua usten zutenei, hau da, ez, kirurgia praktikatzen zuten monjei eta apaizei, eskumikatzeko zigorra ezarri zitzaien. Betu, ni katolikoen arau zoragarri hoiek, zoiek katolikoi eserriko balizkiek, ni ados oso toperaiekin. Gozatu esatela bozkatutakoa. Garazea da, hoiek joera sekatela Jesukristo esezik beste guzti sartzekoa, ez da? Eta gero, hori bozkatzen dutenak ere, zergatik bozkatzen duten, hori ere, ez? Bueno. Hemen Eliza egurtzen dugu, baino fededunak... Hauteskundeetan bezala. Hori da. Afrikan bezala hezkuntzarako eskubidea izan badute, ez? Kontua da, antzinako greziarren eta erromatarren medikuntza ezagutzak, 4. eta 10. mendea bende bitartean pixkanaka galduz joan ziren, ez? Goi Erdiaroan, Europan, eta oraindik gordetzen ziren ezagutzak eta monasterioetan zeuden. Hor, Humberto Ekoren La Rosaren izena novelan oso ondo azaltzen da hori, ez? Eta pelikulan. Pelikulan, ez zain beste lantzen, baina gila da neko garbi ikusten dela, ez? Liburutegia erretzen denean, ez? Horrek zer suposatzen duen. Eta, orduan, galera horrekin, ez? Medikuntzaz eta beraz kirurgiaz zegoen ezagutza galduz joan zen, baina gainera, kontzilioan hartutako erabaki horrekin, horri buruz gehien zekitenei jardutea debekatu zieten, ez? Eta orduan, haien erreleboa zeinek hartu zuen, anatomiaz asko zekien beste gremio batek, arakinek. Eto ze ondo. Bai. Eta zehazki, Umbria eskualdeko Nortxea herriko arakinek, aragia mozteko trebezia berezia zuten, ez? Gaina aspalditik, erromatarri imperioaren garaitik, zeukaten, ez? Ospe hori. Eta kontzilioaren ondoren, hasi ziren bizirik zeuden gizakien aragiare mozten. Beitu. Bai. Beren jatorria zela eta Nortxini esaten zitzaien, ez? Nortxino da Nortxeako biztanlea, pluralen Nortxini. Eta gaur egun italieraz Nortxino hitzak oraindikan arakina esan nahi du. Sinonimo bezala erabiltzen da. Zirujauen sinonimo ez da. Ez, orain ja beste batzuk hartu diote erreleboa Nortxinoei. Baina, garai hortan, tumoreak, herniak eta kataratak sendatzeko kirurgia egiten zuten, eta gainera garai batean eskaera handia izan zuten mutikoak zikiratzen, ez? Jake esperientzia handia zeukaten, beste abere batzuk ere, ez? Zikiratzen. Eta horrela, mutiko horiek kantuan karrera egin zezaketen, ez? Azkenean, hori, kastrato bihurtzen zituzten.
hemen jarri genuen beste hori, nada? Baina hori emakume batek kantatzen du, bai. Eta hau gainera, zehazki kantatzen du Alessandro Moreskik, Ave Maria hau, eta da, grabaketa entzuten dezuen bezala, ez da oso kalitate handikoa, eta hori da azken kastratoa, bizirik egon zen azken kastratoa, eta beraz, eta daukagun grabaketa bakarra, kastrato batek nola, ez, zea hotz zeukan edo entzuteko. Zea gudo. Bai, Farinelli pelikulan adibidez, ez, horko soinu bandan agertzen dira. Hoiek dira azkenean imitazioak, ez, ahots horren imitazioak, gaur egun zorionez, karrera musikalak egiteko beste gauza batzuk egituztelako, ez, multikoek. Ez dute zer mozten. Operación Triunfora aurkeztu eta horrelakoak. Duintasuna igual, galtzen dute. Baina, bueno. Kontua da, nortxino hauek zirujauetarakin ibiltariak zirela, ez? Binaka ibiltzeko ohitura zeukaten, ez? Eta gainera askotan Umbriatik kanpo ere, ez? Italiar penintsula osoan ibiltzen ziren, hori, bai animaliak edo bai gizakiak tratatzen. Labana hirian. Bai. Hor badago historialari bat, italiarra Paolo Saboia, eta bere ustez, nortxino hauek anatomiaren ezagutza teoriko oso handia zeukaten, eta gainera tresnera zehatza eta erabiltzen zuten, eta gainera bakuntzak egiteko esperientzia praktikoa bat zeukaten. Horregatik, berak esaten du, etzaigula zertan harrigarria iruditu behar bi jarduerak bateratzea, ez? Berak esaten du, zehazki, guzti zulergarria da bi lanbideen arteko lotura hain arrakastatsua izatea, ez? Hau da, harakinak ziren, bai, eta gaur egun harrigarria iruditzen dugu, baina zirujau onak ere, baziren, zirujau lanetan ere, seguro berari zitzaidan tokatuko ebakuntza bat jasotzea. Ez, baina nire esan harrigarroa iruditzen zait bestea, ez? Hau da, beste gremio batek, Eliza Katolikoaren gremioak, arimak salbatzeko eta orbuzak zaintzeko jardunak bateratzeko gai izatea, ez? Izan ere, jaunaren bideak ezin baitira aztertu, hori da. ez epaitu. Baina ikusten dugu ere hor, Europa kristauaren barruan ere, eta horrelako neurri baten gainetik, herritarrek bazituztela, ez, ezagutza, medioak eta gaitasuna, saldu diguten iluntasun horri aurre egiteko. Takata. Bai. Eta, bukatu genezaken behingoz zea bat, podcast bat Eliza Katolikoarekin kontra egin gabe, baino oso zaila jartzen digute. Zer necesidade da hori egiteko? Ez dakit, baino provokazioa etengabea da. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.